Zure izena? Ekaitz. Ekaitz? Bai. Ni Zuaitz, urte askotako. Bai. Ekaitz? Ekaitz, bai. Ez izenik ero bai? Txoto. Txoto? Bai, alaxe. Txoto? Txoto. Iba, dio, da txoto zeatik? Ba, kuadrillako ergel bate jarri ja. Directamente? Bai, abesti zar bateatik da... Ze abesti? Soinu guztia ez dit gogoratuko, baina esaten zuen momentu batean ja lo dijo el txoto, eta nik ez dakit txikitan tematu ingo nintzen horrekin, denboraldi batean, eta handikan txoto, gaur egun dana txoto modan ezautzen haue, eta inork ez dakit nondik datorren, hori egitea. Osea, gaur jakingo jendeak zehati deitzen dizuten txoto? Bai, gaur bai. Vale. Nik Ekaitz deituk izut. Bai, perfecto, oso ondo. Ekaitz, bertakoa, salini jaskoa? Bueno, erdizka. Ni berez jaioa Donostiarra. Bai. Eta Donostin naiz Saliniasekua, eta Saliniasen naiz Donostikua. Baina familia bertakua. Atxan ama eta ama natxa. Nola? Ama natxa eta atxan ama. Hemengoak? Hemengoak, jaioak. Aitxan ama eta ama naitxa? Zoain ligua. Atxan ama eta ama natxa, hoixe bea. Eta zeu? Eta ni Donostian jaioa, baina bihotzez hemengoa. Bihotzez hemengoa? Bai. Ados? Bizinu bizizera? Donostin, Kursal palazioan frente-frentian. Ostra, osea, Kursal palazio elegantean, pare-parian. Bai, baina, bueno, Kursal palazioan elegantian pare-parian, baina hemen palazioa puta madreko hauke, bai. Salenia zen? Kursalen... Oño, gira. Salenia zen palazio daukazue? Bai, Oñatetarren palazioa. Oñatetarren palazioa? Bai. Esan nahi du, aspaldikoa? 16. mendekua da, Oñateko jaunan palazioa. Beraz, Donostin Kursal daukazu parien? Donostin Kursal parian, da hemen berriz, Oñatetarren palazioa. Da, aukeran ze, zein? Jo, enazuik galdetu. Enazuik galdetu, zbait. Hoi ezin dizute antzun. Kursalean itei lan, gizona. Hoi ezin dizute antzun. Kursalen lan iten duzu? Bai. Orduan, hola utziko... Bai, hola xeo. Hortxek ditu, bestela nagusiak erriten gona. Kursal ederra da, eta... Haure bai. Haure ederra da. Parian. Ados. Ekaitz, hau, jauregian, palazioan hemen zerbait badago? Hemen danetika, dauke, hemen dauke zinea, dauke auditorioa, dauke antzokila, dauke frontoia, hemen danetik handau. Palazio hontan? Palazio hontan, Kursalean bezen beste. Servizio publiko dana hemen daukeu. Ikusi genitzak? Bai, gizona. Bai, gozamaz. Ostra, saleni asko palazioa. Bai, hemen dikan bueltan. Hemen dikan sartzen gire. Inaurre. Hauxe palazioa. Hemen dorrea. Dorrea dau? Bai, 10. mendekua. 10. mendeko dorre bat? Bai, Aiala-tarrana, Sarmiento-tarrana eta Gebara-tarrana. Ados? Ta gero jain ziren palazioa pixat handitu. Eta, esan diazu hemen dauzkazuela? Zinea, auditorioa, antzokila eta frontoia. Ikusbetu? Torri, barru. Hau, txikila danakin da iluna ondo egiten danakin, hemen zinea da. Hemen... Hau da zinea? Hau. Udaran hemen txe pantalla jartzea, eta udarako zinea hemen txiten dugu. Hemen elkartzen geha danok, eta txap, zinea hemen txe. Hori da beraz, zinema? Zinema. Ados? Ojo. Antzokila eta auditorioa. Hemen, antzerkila, musika, kontzertu, danetik. Horrezken atoki txiki bat badago? Hoi da, nahikoa eta gehiagi. Antzoki eta auditorioa. Kategoria. Kursale mesala. Bai, antzeko. Tamaina. Ez daukana da? Ez, zapairik ez. Euri jaiten dunean, bakoitza beha aterkiak erregan. Aterkiak? Bai, eraso. Soluzionau? Bestikan ez to. Vale. Esan diazu frontoia da hola. Baina, iraiak esan dit lehen, herri honetan ez da hola frontoirik. Ba, torri. Frontoiare bado. Bado, edo ez dao? Bai, bado, baino... Ez behar bezalakoa. Torri. Ja. Hemen txegure frontoia. Frontoia hau da? Frontoia hausea, bai. Hemen grisian don paretau. Bai? Lehen lehioak itxita, noski. Eta hemen txe jokatzezan. Hemen honen kontra eta Elizan kontra eta Etxian kontra. 3 paretata. Baina jokatu? Bai, jokatu. 22 partidak, baina ikeragarriak. Hemen? Bai. Urtero festetan, pilota txapelketa egiten zan. Lehen ireiak esan dit frontoirik ez da hola. Frontoia, egon? Badao, baina ezertako ez du balio. Zuk ere ikusten duzu beharrezko dela herrian frontoi bat eitea. Bai, lehoke esi. Gaitz, nahi gozu ustekit, nori bidali nahi esu mesua? Laura, bueno. Laura? Laura alkatesa. Bastiakoa. Vale. Laura eta diputatuk eta danak frontoi bat behar deula, dauneko. Salenia zen. Bai.
Tak, ekaitz, zuma biztan leza dute hemen? Ba, 110 buelta hortan. 110. Eta, elkarren artean ezaututa bai? Ba, praktikamente dena familia gea. Konfiantza badago. Ba, konfiantza handila dorren. Usaietik gane ezagutzen gane. Nola? Usaietik gane. Hemen gure joanan garaian, ite zuen jabon de olor deitze zuena. Jabon de olor? Jabon de olor. Hoizan hemengo joku bat, bere garaikua, eta hua zan usaimenan gatikan, herriko bata bestia ezagutzia. Eta gaur egun ustozu gai izango zinateketela, edo? Bai. Froga bat ingo du? Bai, nahi izan ezkero, saiatu daitezke. Sudurra ez, Zerbait ikusi bai? Batez. Zematatzen baramen? Bost izango dituzu noski. Kaitz, banatorre? Bai. Herritar bat takarkit. Baina bertakua ez da. Bai. Zubi xili mesedez. Zundo. A ver, horrien. San Ildefonso. Fijo gaina. Nola San Ildefonso? Abizene San Ildefonso. Fijo gaina. Etziu galtzeikat. Iraia salinillas dau. Fijo. Bai. Tak. Fijo. Ostra. Etziu galtzeikat. Saleni asko oitura. Bueno, oitura o jokua bintzat, bai? Jokua. Jabon? Jabon de olor. Jabon de olor. Bai. Buen jabon. Buen jabon. Hauzen lehen egitezen joku bat. Jokua, bai. Jaietan edo berreskuratzea agian? Posible, posible izango da. Ze esan dia iraiak, hemengo jaiak oso ona direla. Bai, hemengo jaia dira referente. Bastida baino hobeak? Bai. Hemen txosnak eta dena ditu. Bastidan ez? Bastidan ez dio txosnika. Ez? Kantu bat ere badakagu, Saleni asko kantu bat. Hori da. Txosnei buruz. Bai. Esateu, las chornas de la Bastida. Ida. Las chornas de la Bastida. Ida. Las chornas de la Bastida. Ida. En la Bastida no hay chosnas. Rakata. Bada guzti zerbait, badaukasuna jaietan danez, edo... Lanzamiento paletilla. Lanzamiento paletilla. Tamborra da ere badaukeu. Santa Cántara. Santa Cántaran, prozesioa. Santa Cántara. Santa Cántaran prozesioa. Zer da hori? Oantxikusikoek, tia. Ontsa erakutsiko dizugu. Eutxi. Txoin hemen, Ados. Tomad y bebed. Aún. Nos gusta la viña del Señor. Ojo al Cristo. Bueno, ojo al... A la cántara. Ojo a la cántara. Adiós. Hemen txegure santua. Zuen santua. Bai, hemen San Juan de Gollado daukeu. San Juan de Gollado. Bai, San Juan de Gollado, prozesio egiten zaio eta festetan. Baina hemen maitatuna eta bedeinkatuna ardua da. Da harta, ardua ire prozesio bat inbargen hilola eta, hementxe prozesioa. Ja. Eta hau da, ikusten dut, ontzi bat edo? Bai, kantara. Kantara? 16 litroko kantara bat. Eta hor ze sartzen duzu? Zurrakapotea sartzen du. Zurrakapote, edala arduakin egindako... Ardua, azukrea, kanela, limoia. Hemen sartzen du, buelta bat ematen du dultzaineruakin da dantzan, eta gero bueltatu da danon artean eraniten du, noski? Hori da prozesioa. Hori da prozesioa. La procesión? De Santa Cántara bendita. Al cielo con ella, venga. Santa Cántara bendita, tra-la-la-la-la-la-la. Santa Cántara bendita, tra-la-la-la-la-la-la. Patrona de los borrachos, mira Cantarica, mira cómo vengo yo. Patrona de los borrachos, mira Cantarica, mira cómo vengo yo. Bueno, ekaitz edo alias txoto, Salini asko herritarrek usaimena oso garatuta daukate. Herritar batek beste herritar bat usaintzen du, eta badaki nor den. Salini asko herritarrek usaimena garatuago daukate seter batek baino. Ojo. Zergatik usain oso ona dutelako. Jabon de olor. Jaboi onaren usaina dutenik, usain duen bai Iraia, baita Ekaitzere eta biek oso usain ona dute. Hemendik aurrera espresio ezagun bati zentzu aldatuko diote. Hemendik aurrera entzungo dugunean,
Aki huele a txoto, esan nahiko du, usain hona daukadu, Usain hona dagoela esan nahiko du. Bueno, bestetik, Donostiako Kursal Palazioa, ala Saliniasko Palazioa. Zein aukeratu? Ezin da aukeratu. Biak oso ona dira, biak oso onak. Donostiko Kursalean, zinema, antzokia eta auditorioa. Saliniasko Palazioan, ere bai. Donostiako Kursaletik gertu, itxasoa. Saliniasko Palaziotik gertu, urgazia. Eta importantena, Donostiko Kursalean, zinema aldia dagonean, zine izarrak ikusten dira. Saliniasko Palazioan zinema dagonean, izarrak ikusten dira. Teiaturik ez dagonez, zeruko izarrak ikusten dira. Tamaitzeko, frontoia. Iraia, ekaitz, frontoia. Saliniasko Palazioan frontoi hon bat eraikitzeko eskakizuna bideratu dugu diputaziora. Eta telegramat bidali didate. Ta dio, ekaitz, las cosas de palacio van despacio. Sorte hon.